Mondragon Unibertsitatea sortu zenetik, milaka ikasleek egin dituzte beraien ikasketak bertako fakultateetan. Eta gaur egun ikasle horietako askoren seme alabak ere MEUn ikasten dihardute. Nanera ja garbi ukan, ose, hau eskoia zela unibertsitatea ez dakin nora. Eta zuek ikasita lanea, eta ez dakiz zer. Eta gero aukera gainean aukera hori, ose, magisteritza ikasteko guretako izan zen, ose, zerua zabaldu zen guretako, zerua zabaldu zen, nerea. Nire beti txikin jatik guzti zeidan mekanika zultua, eta horretik formazio profesionala eskolan, eskola politenikoan. Ba, bueno, nolabait ikasketak euskara zikeko aukera moten oztan bakarren eta kua behar zanaz. Garai hartan, ba, bueno, ba, euskara zikasketak inalizatia, ba, bueno, bisa luju bat zala. Eta beste leku batzutan, topetan ez nintuen aukera, ba, hor, aurkitu nintuen. Ikasle zen gurasoek, unibertsitateko lehen eguna berezia izaten dela aitortu dute. Lehenengo eguna bitxi izan zen, ez? Ba, bueno, ba, bazen beste aldaketa bat, batu lagun inguru batetik ba, inguru berri batera, ezagunik ez, derrepente galako baten, pam, bat ezaguna, ez dakit nungoa, gaina beste herrin batekua edo, lari heldu eta... Ni lehoko unien berandu aldi, heldu nintzen ja, eta konfundiruta ordua, eta heldu nintzen, ba, bos minutu berandu, baina ja klasosua hortaz akorda zen, bori, korri beka baten heldu nintzen, bizikletan, eta zer dipatxetan. Baina, ahi hau gelara, bueno, oin nimeuse presentazio bat, kamara baten aurrean, depin euskoen kamara bat hor, gelan aurrean berba egin, jentia pentsaiteko majua zarela, bebai, apur bat. Gauza batzuk antzera jarraitzen duten arren, gurasoek ikasi zutenetik gaur egun arte aldaketak ere egon dira. Eta diferentzia. Diferentzia da baliabidetan, duda barik. Eta gero, dana ordenadoriak egin, hori bai. Ja. Apuntiak dana modelian, dana, dana. Eta gero proiektu hona, nik uste aldeik handizena dela proiektu egitezula, zehia da dukatu eta proiektua, zehia da dukatu eta proiektua. Konstantia hoa izen biza, osea, sinjozu nahi da, utzi hilabete pare bat izerin bari, porque duen asesena garrantzatu, baina, bueno, ez dakit, lehen aksan inori, baina ez dut uste bez, baina, bueno. Ez, lehen azterketaz, herri zeu, baina azterketa, yeah. Dena azterketan. Duda barik, gu jarraitu gabe ikasten, institutuan gebitzen moduan, ba, liburu eta apuntiak hartzen geben, atutiple, eta denbora danean gebitzen bikimate liburu hartian. Atzera begiratuz gero, batzuek behintzat unibertsitatearen oroitzapen politak gorde dituzte. Gizia zan da isa, berri nola ikasten gazteko gogoa, bai, bai. Zartik ez, magistritza, ba. Oso ambiente hona, oso jatorra, fenomeno, oso. Gara hona zan, izazen da.